Kaixo, ni Zuaitz naiz, Zuaitz mundu baten naiz, erizaina, graduko erizaina bakarrik ikasi nun. Eta, bueno, pixka bat nire ibilbidea nolakoa ere esplikatzea etorri naiz. Bale? Orduan, ni, berrogeita bost urte ditut, eta erizaintza bukatu nuen 36-akien. Nik batxilergoa ez nun bukau. Osea, ikasle oso txarra nintzen, alperra nintzen, eta nahiago nun margotzen ibiltzea ikasi baino. Bale? Orduan, azkenean 19 urtekin, errepikatu egiten ditun kurtsuak, eta azkenean 19 urtekin, utzi nuen ikasketak eta lanean hasi nintzen. Eta, sortez, osakidetzen hasi nintzen lanian zelari bezala. Bale? Hor, 6 urte zebilen nintzen, eventual gisa, eta 30 urtekin erabaki nuen zerbait gehiago egin behar nula. Eta, probatzeko, erizaintzan sartu nintzen. Baina erizaintzan sartzeko elduentzako neskuntzan egin behar nuen, zeatik batxilergoa ez duen bukau. Notatea nun, eta erizaintza sartu nintzen. Eta hartu nituen, 36 urterekin erizaintza bukatu nuen. Bale? Eta kriston sortea egin nuen, zeatik karrera asko gustatu zitzaidan, eta lana asko gustatzen zait. Bueno, graduko, momentu bat, Horaz. Zutan da? Bai? Listo. Ba. Nolakoa dira graduko ikasketak? Bueno, nik kriston sorte eukien nun, ni sartu horretikan erizaintza 3 urteko diplomatura zen, eta justu 2010 urtean, erabaki zuten Bologna plana aplikatzea eta 4 urteko karrera naukan. Eta baindikan, zelari gisa nengon lanian ospitalian, bale? Orduan egon nintzen 4 urtez, 3 urtez egon nintzen lanian eta ikasketan, eta errein nintzen. Eta orduan atzea ia ikasketak utzen ditun, oso horretan egon lako, eta puxu bat atzea botan nun, eta erakin nun denboratzea, eta ikasketak 6 urteetan bukatzea. Ikasketak oso berezia dira netzako erizaintzan, bale? Denetak ikasi behar dezu, fisiologia, histologia, biologia, kimika, eta zientzian arloan, eta humanitatean ebai ikasi behar dezu psikologia, egoera sozialak, kulturak, eta beste abar. Eta gainea ebai, karrerako denbora erdila, 2 urte, gutxi gora bera, ospitalian edo osasun zentrotan pasatuko dizu. Ja, zainketak egiten, kirurgitan, hospitalizazioko unitate desberdinan, neurologia, trauma, tokatzen daizuzetan, urgentzitan, ubian, onkologikoan, gartzelan ebai dago programa bat ikasketak egiteko. Eta horrela. Mugitzen da. Erizain laina oso zabala da, bale? Ikerketak egin daitezke, komunitaria egin daitezke, egin dezakezu EIRA, enfermera interna residente, mediku esparruan egiten den mirrekoa bezalakoa dena. Baina, ni kontsidatzen naiz trintxerako erizaina, edo gure arloan esateko enfermero de trintxera. Pazienten aldamenean saiatzen gara egoten, hau da gustatzen zaidana. Hortak edetzen lan egin dut, gehien bat, eta hor daude pasaditudan unitateat, azkeneko urteetan. Barnebedekuntza, kontsulta kirurgikoa, neumologia, traumatologia, eta osasun zentrotan. Lana erizaina ospitalean asteburutan egiten dezulan, rotazio egiten dezulan, eta gauez egiten dezulan. Hoi ja, garbi ekitzeko, ez da astelerenetiko ostiraleko lan bat. Eta erizainako rola, zein behar dezuen, beti egon behartzea prestatzen. Beti egon behartzea ikasten, gauz berriak ateatzen dira egunero, unitatearen arabera rola asko aldatzen da, ez da berdina traumatologia eta kardiologia. Traumatologian ez zurrak zaintzen dira, kardiologian zure espezialitatea bihotza da. Ejemplo bat bezala. Eta guain non nago. Eventualan ez digan, baina, Amara zentroko osasun zentroan nago, kupo batekin, kupo da, poblazio kopuru bat. 1800 pertsonako poblazioa, eta bere osasuna nire esku daude, nire balatu behar ditut, bale? Orduan, osasun kontrolak egiten dira, pertsonak etorri egiten dira, tentsioa ikusten dugu, bere dieta ikusten dugu, arazoen badakate osasun zentroan bere osasunean saiatzen gara konpontzen edo bideratzen
eta baita ere beste ez bakarriko ezeatik erizaintza ikuspegi holistiko bat eduki behar du, biopsikosozial bat, biologioa, soziala eta kulturala ikusi behar da, eta psikologikoa bai. Ejemplo bat jartzeakoan, orain dela 2 urte, beste osasun zentro baten egon, eta hartu nun, violentzia generako erresponsabilitatea, nintzen, erreferentzia puntua. Eta hortikan, eta hor, ez 2 edo 3 kasu euken ditun, violentzia generako. Osasun zentroa, izaten da orokorrean, lehenbiziko arazoak detektatzeko gunea, oso garrantzitsua da. Bestetik, kroniko pluripatologikoen jarraipena egiten da. Hau dira, paziente oso komplikatuak, helduak, 70, 80 urteko pertsonak patologia desberdinakien. Sendaketa egiten dira, bai, mozten bat zea, ultzera bat atratzen bat zaizu. Bueno, genetika hortan. Eta baita ere urgentziak. Askotan, ambulategia dalen izaten da komunitatean, zerbait gertatzen bada, etortzen diren zentrora. Batzutan, urgentziak oso desberdinak izan daitezke. Osea, izan daitezke, pintxatu naiz, edo bitxo bateke ozkein dit, edo bihotzeko bat ematen nahi zait. Bale? Eta hortikan, ambulantzia, eta gero ja, ospitalea, urgentzika, kardiologiara. Eta ere, esan beharrat, horten, sindikatuaren sartu naizela, zeratik, ikusi, aldizkariak irakurritu dituzte, eta bi profesio hauek, bi responsibilitate hauek eramaten ditu. Bait, poblazioaren osasuna jarraipen egitea, eta bai langileen, gure osakidetzaren langileen eskubidea defendatzea. Eta azkeneko bukatzeko, nire esperientzaren aldetikan, bizi dudan aldetikan, ikasketakin eta guztiekin, presik ez zeuki. Bale? Etorriko dara. Erabaki zein behar dezuten eta presik gabe. Hauain ez dakizutela, urrengo urtia izango da. Igual aurkituko dezuten zerbait gustatzen zaiztuena. Bueno, listo.